Bueno, atxalde, ondan hoi. Eskarrik asko etortzeatik. Euskal Herriko Trikitixa elkarten partetik. Eskarrik asko erantzun hau emateatik. Eta gaur hemen ikusiko dezuena, edo entzungo dezuena, favorez 0-5 diskon izango da. Laizter izango dezu eskuarten, eta gaur jende aurreko aurkezpena primizin hemen txe izango dezue. Hemen pronto dauzkunak, ezautuko ituzue, Iñaki Zunzunegi Olarte eta Pello Urdangarin, urrena etorriko dan bikotea, Elortza anaiek, Jose Agustin da Andoni, atzetik etorriko dienak, Arkaitza Llur eta Idurre Arriola izango dira, eta saioa izten edo diskon azkeneko bikotea, Imanol Astia Saran eta Izerrek osatzen duen. Lehenengo ordu beten, diskoa bere hortan eskainiko due eta ondorenen saio libren jardungo due. Espero dugu zuen gustokoa izatea eta jakin favorez 5 diskon izango duzuela gaur hemen entzundakoa. Ba, eskarrik asko eta ondo pasa. Euskal Herriai begira, gurutziaren aurrian,
ura zare bertasuna Hernioko gailurrian. Moda berrian antziako neskatila, txoreturi da bitzoiekin mutila, ai oien ioiekin mutila, moda berrian antziako neskatila. Gora begira. Atzamote, yeah, hop!